Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 17 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan hemen platoan Juan Luis Napal izango dugu. Narices emakume paiazoen jaialdiaren 4. edizioa aurkeztera datorrena. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1485ean, Pedro Arbues Aragoiko inkisitorea hil zuten Zaragozako katedralean. Urte batzuk geroago, 1911 urtean, Euskal Herriko historiako lehen gose greba egin zuten preso zeuden Bilboko Eusko Gazteriko kideek. Egun berean, baina 1982an, itsasora hondakin erradioaktiboak botatzea galarazi zuten Greenpeaceko ekintzaileek Galizian. Eta bukatzeko 2008 urtean Enrik Duran ekintzaile kataluniarrak 39 bankuri iruzur egin ziela jakinarazi zuen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean Trivia Laba egongo da Labagunean, Iruñan. Ikasturtea abiatzeko jokoarekin dator Laba. Trivia Laba. Banaka, binaka, taldeka nahi bezala partu hartu daiteke. Ongi pasatzeko gogoz arratsaldeko 7etan da hitzordua. Asteazkenean Ezpalak taldearen kontzertua egongo da. Ezpalak taldeak kontzertua eskainiko du musika aretoak kalean programaren eskutik irailaren 18an, Basotxoan, Kanaia aretoak antolatua. Ostegunean, Labea bakarrizketa probalekua izeneko bakarrizketa egongo da Labagunean. 5 komiko profesional zein hasiberriek amaitu gabeko txisteak probatuko dituzte hilean behin. Behinat Iturbek aurkeztuta Laba izango dute bakarrizketa probaleku. Lehenengo saio honetan Lander Barona, Leo Bueriberi, Inicio, Ander Malbadi eta Maria Blanco izango dira oholtzan, arratsaldeko 7etan 5 euroan. Ostiralean, Amoranteren kontzertua egongo da Labagunean. Ibar Urizar Amorantek kontzertu akustikoa egingo du Laba elkartean. Arratsaldeko 7etan igoko da musikaria oholtzara. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Txikikako 1500 saltokiren biziraupena arriskuan dago, erreleborik ez badute. Kanbio kanpainak eskualdaketak bultzatzen ditu. Nafarroako merkatarien elkarteak 2 urte lehenago abisatzeko gomendatu die erretirotik gertu dauden jabeei, ekintzaileak bilatzeko. Foru gobernuak 50.000 eurorainoko laguntzak eman ditu proiektu bakoitzeko. Argazki nagusian, goian, ezkerretik eskuinera, Toia Bernard, Jesus Mari Pérez Barroso, Inma Pereda, Irati Zunzarren, Josou Indiaye, David Pérez de Ziriza, Karol Castillejo, Rosa Jaso, Natalia Erce eta Usua Purroi. Behean, ezkerretik eskuinera, Itziar Ayerdi, Joseba Santamaria, Felix Taberna, Joseba Asiain, Patricia Abad eta Ana Etxaleku. Mankomunitatearen egoitzan non Diario de Notiziasek antolatutako hiria foroa egin zen. Titularrean, Nafarroako biztanleriaren erdiak boluntariotza egin du. 1988ko voluntariotzari buruzko foru legea eguneratu egingo da. Eskuineko berrietan, goikoan, langile bat hilda Irunberriko etxe batean, aldamio batetik erorita. Behekoan, doluan Nafarroako eskubaloian Andoni Resanoren heriotzagatik. Horikoloreko berrietan, ezkerrekoan, Osasunak bere aurpegirik txarrena eman du bisitari gisa. Eskuinekoan, zinemaldiaren zuzendaria den Jose Luis Renordinoren hitzetan, 5.000 filmen artean aukeraketa bat egin dugu. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako 1500 denda inguruk erreleboa behar dute 5-7 urteko epean. Kezkagarria da jarraipena bermatzen duten ekintzaileen falta. Argazki nagusian, Raúl García de Arok huts batekoa sartu zuen ordu erdia baino lehen, eta penaltia eskatu zuen area barruan izandako erorikoan, errematea egin behar zuenean. Titularrean Porrota Vallecasen.
Osasuna bigarren zatian ezabatu zen Raulen gol onaren ondoren. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarkok 400 farmaziari banatzen die, merkatu kuotaren 75%. Beste alde batetik, Andre Apostolikoak ez dira Iruñean egongo negu honetan. Jarraian, Trump hiltzen saiatu zen gizona 12 orduz egon zen Zeilatan. Goiko berrietan, batetik, globo lasterketa mundiala Nafarroatik igarotzen da. Bestetik, Hermosok agur esan dio Nafarroari herri berrin. Amaitzeko, Imanol Arellanoren golen repokerra. Gararen titular nagusian, Torresek gutxieneko soldata propioa aurreikusten du Euskal Autonomia Erkidegorako. Lakuako gobernuak estatuko soldatatik bereizitako gutxieneko soldata bat aurreikusten du, Urkulluk EH Bildurekin 2022ko adostu zuen neurria. Argazki nagusian, Bilboko trafikoa daukagu. Titularrean, probaldia igarota auto kutsatzaileei isuna jartzen hasiko dira Bilbon. Goiko berrian, Donald Trumpen aurkako bigarren erasoa, oraingoan Floridan. Erdiko berrietan, batetik, Ruth beraren hitzetan, onkologoentzat funtsezkoa da informazioa emateko prestakuntza. Bestetik, NBAko kontalariek Israel estatu paria bihurtu dela ikusi dute. Azkenik, Osasuna esku hutsik itzuli da Baiekasetik, markagailua irauli baitu. Berriaren titular nagusian, artisten lan baldintzak hobetzeko egitasmo bat hitzeman du Jaurlaritzak. Lege berri eta berritzaile bat onartu nahi du Kultura Sailak, artista eta sortzaileen lan baldintzak bermatzeko. Ibone Bengoetxea sailburuak esan du Urdaibaiko Guggenheim bultzatzea lehentasuntzat daukala. Argazki nagusian, aurrez bere lehengusua bezala, Moussa Diagne kanporatua izateko arriskuan da, baina badu txantrearren babesa. Titularrean, nadie esan arren badira nor. Goiko berrian, koktelak puri-purian, koktelgintza boladan dago Euskal Herrian. Eskuineko berrietan, alde batetik, amnistia legea aplikatu diete Kataluniako auzia zela eta Bilbon zigortutako 4. Beste alde batetik, Donostian udaltzain izateko ez dagoela euskarazko B2 maila eduki beharrik ebatzi dute epaileek. Jarraian, Bilbo erdialdera sartzen diren auto kutsagarrienei isunak jartzen hasiko dira. Bukatzeko, Angel Lertxundik Belbelintzen hiztegia plazaratu du, Atik zetarako saiakera literarioa. Angel Lertxundik Berbelintzen hiztegia plazaratu du, Atik zetarako saiakera literarioa. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian langile bat hilda Irunberrin, andamio batetik behera erorita. Etxe bizitza bateko birgaitze lanean ziarduen lan istripua gertatu zenean. Vicente Maurizio Carrion Ortega Iruñean bizi zen eta 42 urte zituen. Eskuineko berrietan, goikoan, Pablo Urtasunen hitzetan, helburu zaila jarri genion gure buruari, Espainiako itzulian etapa bat irabaztea, eta 3 irabazi ditugu. Oraindik lortutakoa sinetsi ezinik Ker Pharma taldeko zuzendaria Euskal Herria Irratiko Kirolerria saioan izan da. Urte askotako lanaren fruitua ikusten dugula azaldu du Urtasunek, Manolo Azkona taldeko sortzailea gogoan. Poz tristea izan zen bere heriotzaren egunean gure lehendabiziko garaipena lortzea. Behekoan, ez da irabazten hasita ere. Osasunak 3-1 galdu zuen atzo Baiekasen, Raioren aurka. Porrot horren ondotik gorritxoak 11garrenak dira sailkapenean, 7 punturekin. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea atzoko tankera berdintxoan datoreguna. Ipar edo ipar ekialdeko haize fina ibiliko da goizean goizetik eta temperatura maksimoak leku askotan ez dira 20 gradura iritsiko. Goizeko lehen orduetan hodei desente ikusiko ditugu zeruan, baina gerora saretu eta eguerdi partean eta arratsaldeko ordu askotan urdigune zabalak nagusituko dira, batez ere hegoaldean. Gauean berriro ere hodei baxuak ugarituz joango dira. Bihar, asteazkena, temperatura maksimoak epelagoak izango dira. Hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira eta Kantauri isurialdean zenbait momentutan behe-hodeiak nagusituko dira. Haizeak hego ukitua hartuko du, batez ere barnealdean. Eguerdirako Kantauri isurialdean iparraldera aldatuko da.
Temperatura maksimoak gradu pare bat gorago geldituko dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Juan Luis Napalekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, Narices jaialdiaren laugarren edizioa aurkeztera zatoz, ezta? Hori da, bai. Eta zertan datza jaialdi hau? Bueno, laugarren edizioa da, esan duzun bezala, eta, hasieratik egin nahi izan genuena zen emakume pailasoi bereziki ahotsa eman, ez? Edo eszenatokia eman, edo esan dezagun bezala. Eta, egin genuenean lehenengo edizioa, ez genekien oso ongi lortuko genuen, ongi aterako zen, eta bigarren ediziorik egongo zen. Eta, laugarrenean gaude, ez? Zer da helburua? Emakume, bereziki emakume pailasoei ahotsa ematea eta bisibilitatea ematea. Ze beti pentsatzen dugu, askotan pentsatzen dugu, pailasoetan eta gehienetan, pirritx, porrotx eta marimototx ezik, ez? Pentsatzen dugu dena dela gizonezko mundu bat. Eta egia da, gehiengoa gizonak dira. Baina Euskal Herrian baditugu pailasa emakume pila bat, haien artean Virginia Aimaz, emakunde saria izandakoa, eta gure helburua bereziki hori zen, ez? Emakumeei ahotsa eta bisibilitatea ematea. Eta iritsi gara laugarren edizio honetara, ez genuenean oso argi lehenengoa ere lortuko genuen egiten, ez? Eta hemen gaude, hori da. Eta nondik dator izenaren esanahia? Bilatu nahi genuen izen bat asexuala, esan dezagun. Osea, generorik gabeko izen bat, bai? Orduan, Narices, berdin du emakumearena edo gizonezkoarena baldin bada, ez? Hortik dator, gehien bat. Egia da ere, gure helburua ez dela bakarrik emakumeak egotea jaialdian, baizik eta berdintasunan lan egitea eta gizonezkoak ere badaude. Festival honetan, ez? Edo jaialdi honetan. Baina beti ere oso femeninoa eta feminista da festival hau, jaialdi hau. Eta nolakoa izan da bilakaera lau edizio hauetan? Mantendu da pixka bat, egia esan, oso fuerte hasi ginen eta lortu dugu gutxi gora bera mantentzea nivela edo esan dezagun, ez? Baina zaila da aztea, zaila da hunditzea, eskerrak, Nafarroako Antzerki Eskola ere hor dugula eta beti hasieratik ere bere apoioa eman digula eta ikuskizun gehienak hor egiten ditugula, baina zaila da espazio berriak lortzea eta dirua lortzea eta bilakaera, mantendu da, egia da, gauza batzuetan hasi garela, aurten nobedade bezala badugu hitzaldi bat, ez dugu inoiz, lehenengo aldia da hitzaldi bat egiten dugula, eta, mutiko bat da Patxi Quintana, bera ibili da pailazo lanetan Afrikan zehar txikiekin, Saharan, eta, pixka bat lan hori egiten, esan dezagun Pailazo sin fronteras, antzeko zerbait, ez dira Pailazo sin fronteras, baina bere oporrak eta, erabiltzen ditu txikiei irribarre bat ateratzeko, ez? Eta, hitzaldi bat emango du, Iturramako Zibiboxen, tailerrak baditugu, ikuskizunak baditugu, zaila da aztea, zaila da, aurten baditugu, hasieratik izan da gure intentzioa ere, Iruñatik deszentralizatzea jaialdi hau. Zeolako jaialdi bat egiten denean, normalean dena elkartzen da Iruñan, ez? Nafarroako festival bat, baina dena Iruñan. Egia da, lau edizio hauetan zehar izan ditugula herri ezberdinak, eta aurten baditugu, Atarrabia eta Agoitz, ez? Parte hartzen dute jaialdian, batzuk ateratzen dira, beste batzuk sartzen dira, baina beti badugu herriren bat Iruñatik ateratzeko jaialdia. Ekitaldi bakoitza leku batean ospatzen. Bai, hori da, gehiengoa Nafarroako Antzerki Eskolan dira, baina aurten Atarrabia eta Agoitz ditugula. Zergatik erabaki duzue horrela egitea? Ez da errazago dena leku berean. Bai, baina aukera nahi diogu herrietan bizi den jendeari jaialdian parte hartzeko, ez? Saiatzen gara herri gehiago izaten, gure helburuetako bat hurrengo edizioetarako da herri gehiagok parte hartzea jaialdian, baina zaila da, urte guztiko lana da,
aurten bi ditugu, auskalo hurrengo urtean zenbat izango ditugu, ez? Eta noiz hasten zarete prestaketekin? San Ferminak baino lehen, askoz lehenago. Proiektua prestatu behar da, pailazoekin hitz egin behar da, espazioekin hitz egin behar da, gainera, badakigu olako antzeslanak eta denbora askorekin isten direla, ez? Datak, orduan oso goiz hasi behar duzu, ze Virginia Imaz egotea nahi baduzu, edo azkar zabiltza, edo beste lekuren batean izango du, ikuskizun bat, ez? Orduan, denbora askorekin hasten gara, eta egia da, azken finean iaia urtebeteko lana dela. Jaialdi hau bukatzen denean, pentsatzen hasi beharko dugu nola ekin, 5. edizioarekin, ez? Eta zer izaten da zaiena, urtarik zaiena? Zaiena aurreko 15 egunak, seguruenik. Bai, ze denek deitzen dizute, denek espazio guztiek, dena, ez? Dena batzen da hor, jaialdi hasita martxan hasten da, eta dena ongi doa, baina aurreko 15 egunak dira lokura bat, denak dituzu gainean, denek uste dute direla bakarrak daudenak jaialdian, orduan arazo guztiak konpondu behar dira, baina, polita da, gustatzen zaigu, hau, beraz, ez gara kesatzen. Eta ze leku dauka feminismoak jaialdi honetan? Ehuneko ehuna. Gainera, ikuskizun guztia dira feministak, oso feministak, hori bai kontuan hartzen dugula, ikuskizunak kontratatzerakoan lan feministak izatea. Beraz, 100%. Eta nola dago pailazoen egoera hemen Nafarroan? Nola ikusten duzue? Nik uste dut Nafarroan eta Euskal Herri guztian asko direla, dauden pailazoak, bai emakume, bai gizonezkoak. Eta, kultura nik uste arlo guztietan zaila dagoela. Arlo guztietan, berdin zait pailazoak edo musikariak edo antzerkia egiten dutenak, edo ipuin kontalariak egiten dituztenak, ez? Nik uste dut kultura momentu zail batean dagoela, baina jendea lan egiteko gogotsu dagoela. Eta, beraz, lan askorekin nik uste dut gauzak egitea lortzen dela. Eta nolako harrera izan duzue gainontzeko edizioetan? Oso ona. Horregatik erabaki dugu aurrera egitea. Ez balu izan harrera ona, lehenengo jaialdia egin, eta hor bukatuko zen, esperientzia bat bezala, baina izan duen harreragatik segitzen dugu aurrera. Pozik gaude, eta gehien bat, harreragatik, eta funtzionatzen duelako, eta ikuskizunetara jendea joaten delako. Oso harrera ona. Ze publiko mota daukazue? Publiko helduarentzat da, jaialdi hau. Egia da, aurten, eta Rabian, eta Goitzen, kasualitatez, Iruñatik kanpo egiten diren bi ikuskizunak direla Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Umeentzako ikuskizunak izango direla, baina beste dena, gainontzeko guztia, helduentzako egindako ikuskizunak dira. Askotan pentsatzen dugu pailazoen lana dela ere, maskulinoa eta gainera umei zuzendutako zerbait dela pailazo mundua, eta ez daula. Ehundaka pailazo daude eta pailasak helduentzako ikuskizunak egiten dituztenak, beraz. Publikoa heldua eta kultura guztian bezala esango nuke, berdin zait zinema edo antzerkia edo dena delakoa, emakumea da gehien parte hartzen duena, kultura guztian bezala. Eta zein da daukagun aurtengo programazioa? Denetarik dugu pixka bat, asteburu hontan hasiko gara, hasi zen irailaren 2an Clown Down tailerrarekin, Virginia Senosiainak jaialdiko zuzendariak egiten duena, eta 4. urtez egiten da tailer hau, Asociación Síndrome de Down Navarra elkartearekin, eta oso ongi funtzionatu du beste 3 edizioetan. Asteburu honetan, San Fermin txikitan izango dugu Paula Gapo, errusiar emakume bat da, Bartzelonan bizi dena, tailer bat emango du, clown tailer bat, dantzarekin nahastuta eta helduei zuzendua, Nafarroako Antzerki Eskolan, eta hurrengo ostiralean hasiko garaia ikuskizunekin. Eta, denetarik dugu pixka bat. Oso polita dena eta oso ongi ateratzen ari dena urtero da
maratoia, klaun maratoia. 3 paiasa emakume izaten dira parte hartzen dutenak lehiaketa batean, 10 minutuko denbora dute ikuskizuna egiteko, eta publikoa da erabakitzen duena zeinek irabazten duen. Eta gainera, badugu, hori errepikatzen dugu urtero, iaz irabazi zuenak, aurtengo maratoian, bere ikuskizuna berri bat eskaintzen digu. Bera da Sofia López, bera mexikarra da, Parisen bizi dena, eta oso ikuskizun polita eskainiko digu. Oraindik ezin dugu esan, zein diren lehiaketan parte hartuko duten 3 paiasak, baina berehala jakingo duzue. Eta zer da baloratzen dena lehiaketa honetan? Ikuskizun femeninoak eta feministak izatea. Baina baude kriterio batzuk edo bakoitzak bere... Ez, zaila da, egia da zaila dela, oso zaila dela 10 minutotan ikuskizun bat egitea. Gainera, publikoak badaki 10 minutuak pasatzen direnean soinua egin behar duela, zarata egin behar duela ikuskizuna mozteko, beraz, oso argi izan behar dute 10 minuto dituztela bakarrik, horri biltzen dira. Baina, zer hartzen dugu kontuan, emakumea izatea eta ikuskizun feminista bat izatea, besterik gabe. Eta ez dugu komentatu baina noiz bukatuko da jaialdia? Jaialdia bukatzen da igandea, urriak 6 igandea, eta bukatzen da Tarrabian, Piurritz Porrotx eta Marimototxekin, Tarrabiako festen azken egunean, uste dut dela, eta 2 saio egingo dituzte segituan, kulturetxean, 4:00 eta 6:00. Hori izango da azken ikuskizuna. Bai, hola. Eta zer da zuek espero duzuena jaialdi honetaz? Zer espero dugu, jendeak disfrutatzea eta irrifar bat botatzea. Besterik gabe, denbora hauetan estresean bizi garen eta dena oso abiadura handian egin behar dugun, estres batean bizi garelako, parentesi bat izatea, ikuskizuna bakoitza edo tailer bakoitza, eta jendeak parte hartzea eta farra egitea. Bueno, erosi ditugu pailaso sudur pila bat, 100, eta banatuko ditugu maratoian, publiko guztiari. Oso farregarria da, jendeak jartzen du eta zukentzen espektakulo guztian. Eta Daun Clown mostran ere oparituko ditugu. Zer espero dugu jendeak ongi pasatzea, besterik gabe, irripar bat ateratzea eta ongi pasatzea. Eta zu beste kide batekin produkzio lanetan ari zara, ezta? Eta noiz hasi zinen, ze... Bera paiasoa da, Virginia Senosien paiasoa da, eta beti izan du buruan olako festival bat egitea. Urteak eta urteak zeraman esaten, egin behar dugu olako jaialdi bat, egin behar dugu olako jaialdi bat, eta animatu ginen, eta lehenengo edizioan zaila izan zen paiasoak lortzea, eta oso lan zaila izan zen, azkenean ari zara saltzen existitzen ez den zerbait. Ez da existitzen festivala. Ari zara sortzen, orduan zailago da harremanak egitea beste paiaso batzuekin, egia da oso harrera ona izan genuela, baina Virginia Seniosiainek ikuskizun bat egin zuen, programazioa betetzeko asmoz ere pixka bat, eta urte bakarra izan da, berak parte hartu duena paiaso gisa, baina beste urte guztietan ari da parte hartzen tailerrak ematen, eta koordinazionaletan lanetan ere, sekulako lana da, ematen du, 8-10 eguneko gauza bat dela, baina hilabete askoko lana da, olako jaialdi bat. Eta zer beste proiektu eraman dituzu aurrera produkzio moduan? Egin genuen aurretik, sortzen da, jaialdi hau sortzen da ere, ez dut gogoratzen urtea, uste dut 2018an izan zela, dokumental bat egin genuen emakume paiasoen inguruan. Guk ere dokumentalak egiten ditugu, eta Euskal Herriko paiasa emakume pila bat sartu genituen, eta batean, zergatik ez dugu egiten ikuskizun bat paiasa guzti hauekin, eta lortu genuen paiasa guzti horiek elkartzea eta Gaiarren ikuskizun bat egin genuen. Zoragarria izan zen, jendeak kanpoan gelditu zen, bete-beteta Gaiarre antzokia, 3 orduko ikuskizun bat izan zen, 15 paiasa ziren edo, zakitzen bat, pasada bat. Eta hortik sortu zen, egia esan, eta zergatik ez dugu egiten olako urtero ez, jaialdi bat.
Baina, bueno, gu antzerkian murgildua gaude, baina baita dokumental lanetan, beraz, bueno, bi arloak ukitzen ditu. Eta dokumentalak zer kontatzen zuen? Dokumentala kontatzen zuen, kontatu dizudana, emakume pailazoaren beharra, edo beti gizonezko mundua dela, denek koinziditzen zuten horretan, genituen pailasa katalanak, euskaldunak, dokumentalean, eta denek koinziditzen zuten horretan, bi gauzetan, gizonezkoen mundu bat zela, eta txikiontzako zuzendutako zerbait zela. Eta ez daula. Bueno, Juan Luis, ja bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun. Ez, jendea animatzera parte hartzen, gauza asko daude, egiteko, ikusteko, eta ongi pasatuko dutela besterik gabe animatzea jendea, parte hartzen, webgunean dute informazio guztia, eta sare sozialetan ere, eta kartela daude kaletik, eta animatzea jendea, parte hartzera, ze parentesi bat da gure estres bizitza honetan. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta zer moduz baten den jaialdia. Mila esker zuei. Bueno, ondo segi. Berdin, aio. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.